Nola eta noiz sortu zen Laxoa elkartea? Zein izan ziren bere sortzaileak? Laxoa elkartea 1980garren urtean sortu zen, mila urte bat lehenago, 1979an, udan, egin genituen lau partida, Donestebeko eta Arraiotzko taldeen arteko lau partida, bestetan eta kasinoko egunean, eta bar. Eta orduan, gainerako herrietan gelditzen ziren eta pilotariak eta animatu ziren, eta hasi ginen solasean ja zergatik hurrengo urtean, laurogeian, herrien arteko txapelketa bat eta antolatu, eta orduan, sortu zen, Laxoa elkartea. Hasieran, lau batzordean lau lagun ginen, Jose Luis Karrikaburu Arraiozkoa, Jose Urroz, Oiztarra, Cristobal Urrutia, Iruditarra eta ni neu. Ze helburu zituen Laxoa elkarteak bere sorreran? Batez ere Laxoa berreskuratu, 1960garren hamarkadan lau txapelketa jokatu ziren, garai hartan Jesus Jaimerena, Iruditarra, Apez Iruditarrak eta berreskuratu zuen. Orduan lau txapelketa, herrien arteko lau txapelketa jokatu ziren, baina ja gero ja desagertu zen, bakarrik gelditzen ziren herri batzutan bestetan antolatzen ziren partidak, eta erran bezala, ja erdi lo edo hila ja zegoen Laxoa, eta horregatik, gure asmoa izan zen, gure helburua berreskuratzea. Eta nik uste lortu dugula helburu hori, hutsik egin gabe urtero antolatzen delakoz, txapelketa. Nola garatu da Laxoa modalitatea bere sorreratik gaur egun arte? Hasteko erran behar da plaza batzuk desagertu direla. Eta herri batean plaza desagertzen bada, jokoa bera ere desagertzen da. Ez da? Gure asmoa edo helbururik importantena erran bezala da, mantentzea, baina hortarako, gazteekin, lan handia egin behar da. Horregatik, urtero ere bai, orai udan, garai hontan antolatzen dugu eta gazteen eta gaztetxoen txapelketa. Eta, hori da, gero batzutan izan ditugu ere bai problemak eta, guanteroekin, eskularrugileekin, ia ez direlakoz gelditzen, baina importanteena da jendea eta batez ere gazteak inplikatzea, ez bakarrik joko honetan, baizik eta, ondare hontan, ez, eta tradizio honetan. Ez baditugu gure ondariak eta tradizioak, gordetzen, gaizki ibiliko gara, ez da? Zein ziren Laxoa modalitatearen lehenengo arauak eta aldatu dira denborarekin? Ez, ez, ez. Batez ere arauak, berdinak dire. Erran behar da, plaza bakoitzak badituela bere berezitasuna, badire arau orokorrak, baino, ez dire aldatu. Egia da, plaza batzutan bai aldatu direla arau batzuk, baino, adibidez, kontatzeko, modua, eta bar, bai erran behar da, arauak, Laxoaren arauak, bereziak direla. Horregatik, jokoa ulertzen ez duenarendako, Behar bada aspergarria izan daiteke, ez duelakoz jokoa eta arauak ulertzen, ez? Eta hor tartean daude arraia jokaldiak eta bar, baina ulertzen duenarendako, nik uste, erakargarria dela arront joko hau, ez da? Bizitzen delakoz bertze modu batez, arrai bat jokatzen denean, ze estrategia erabili, bueno, eta bar, ez da? Goazen filosofia eta balioetara. Zer filosofia eta balio sustatzen ditu Laxoa elkarteak? Bueno, gehien bat, gure ondarea dela, ez da? Orain dela gutxi urte batzuk, Nafarroako gobernuak, ondare inmateriala izendatu zuen Laxoa, baina, bueno, guretako beti izan da ondare bat, ez da? Kirola, kultura, eta historiarekin lotura duena. Egin zena orain dela gutxi erran bezala da, ba, forma eman edo ez dakit nolabait, eta aipatu behar da ere bai, ba, bueno, euskal pilotak duen modalitate bakarra dela izendatua, ondarea, ez da. Eta, baina guri gustatuko litzaidake, izendapen hau ez bakarrik, teoria mailan gelditzea, baizik eta gero, praktikan ere bai ikustea, ez da. Aipatu dugu adibidez nola pixkanaka, pixkanaka joan diren plazak, desagertzen, garai batean herri guztiek bazuten bere plaza edo eremua Laxoan aritzeko, joko luzean, baino ja gaur egun gutxi gelditzen dira, gero eta problemak gehiago baditugu plazekin, eta, ba, bueno, eta gero, erran bezala eskularrugileak, kontutan hartu behar da, eskularru bat, dena eskuz, egiten dena, beraz, artisau gutxi pare bat edo bizpairu gelditzen dire, eta hori ere bai, ba, importantea da mantentzea, ez da. Eta gero beste gauza bat, gure herrien arteko txapelketak dire, nik uste herrien arteko txapelketa purua den bakarra. Hau da, hemen ez da fitxajeik, hemen ez dire eskatzen eta, erroldak edo non sortu zen, edo bakotxak, pilotari bakotxak badaki defendatu behar duela bere herria, ez da? Eta bueno, horri ere bai, ba, nik uste importantzia eman behar zaiola, ez da? Ze garrantzia ematen zaio tradizioari eta jatorrizko arauei Laxoan? Ba, bueno, erran dugu tradizioa, eta batez ere mantentzen bada Laxoa, belaunaldi batetik bertzera, ba, da, gazteek, haurrek ikusi dutelakoz betidanik bere anai zaharrenak edo aitak edo atautxik edo, jokatzen, ez da. Eta batzutan, gainera eskularru berberak erabiltzen dituzte. Hau da, betidanik ikusi dute hori eta tradizioa eta ondarea, ez da. Eta etorkizunean, ba, bueno, hori erran dugu, a ber ja mantentzen den eta, haurrak eta haurrek eta gazteek eta segitzen duten, eta ja mantentzen den, hori da. Nola ikusten duzu Laxoa beste pelota modalitateekin alderatuta? Ba, bueno, hemen nik uste paradoja bat, badagoela, eta Laxoa delakoz gaur egun euskal pilotan manten edo duen modalitaterik zaharrena, da Nafarroan bakarrik, kontserbatzen dena, erran dugu ondare kulturala izendatua da, duela, modalitate bakarra, baino, Nafarroan nik uste gutxien, ezagutzen dena dela, ez? Eta pilotazaleen artean ere bai. Eta ez bakarrik Nafarroan gure eskualdean, Baztan eta Baldarrikan ere bai, oraindik batzuk ez dute ezagutzen hau, ez? Eta, ba, bueno, hori gustatuko litzaiguke, batez ere, bueno, txapelketan, lau hilabete udan ibiltzen gara, ba, bueno, pues, asteburu bat edo bertze plazetara hurbiltzea,. eta ezagutu zer den gure joko hau, ez da? Zein dira Laxoa modalitatearen balio kultural eta historikoak? Bueno, historikoa 19. azken hamarkadak arte, kontutan hartu behar da hau zela joku nagusia, importantena, herri osoa plazan biltzen zuena, batez ere, igandetan, meza nagusi ondoren, han jokatzen ziren, partidak, eta biltzen zen herri osoa, ez da? Orden, historikoki, bueno, eta gainera ordura arte, erran dezakegu pilotaren historia Laxoaren historia dela. Oraindik ere ziren gaur egun, ezagutzen diren, kirol, gaur egun hainbertze indar duten kirol hauek, sortu, eta ez da, gainerako, pilota modalitaterik ere. Kontutan hartu behar da txistera, 1847an sortu zela, hemen Senperen, hori txistera txikia, handia zesta puntan erabiltzen dena, 21 urte beranduago, jai-alai, badakigu, gero mundu osoan zehar, beralaxe hedatu zela, eta erremontea da azkena 1904. urtean. Orduan, ordura arte, erran bezala, Laxoa, eskularroa zen nagusi, ez zen besterik. Zer jarduerak eta txapelketak? Zer txapelketa mota antolatzen ditu Laxoa elkarteak gaur egun? Bai, erran dugu, aipatu dugu, 1980garren, urtetik honat, hutsik egin gabe urtero antolatzen dela helduen txapelketa, herrien arteko txapelketa, Baztan eta Maldarretako herrien artekoa. Gero, batez ere udan, gazte eta gaztetxoen txapelketa, eta gero neguan pasaka txapelketa, pasaka da ere bai, euskal pilota duen modalitate zuzena, baino hau estalpean, trinketean edo ezkerpareteko frontoian jokatzen dena, eta aprobetxatzen dugu negua noski, eguraldiarengatik, ez da. Gero, bote luzeko txapelketa batzutan ere bai parte hartu dugu, eta bueno, gehien bat eta, bai iparraldeko, bai Gipuzkoako, edo bai Valentziako eta joko zuzenak mantentzen dituzten, federazio eta klub eta elkarteekin harremanak baditugu. Nahiz igual erantzun izan, nola sustatzen duzue Laxoa gazteen artean? Badira haurrentzako eta gazteentzako txapelketak? Bai, justu orain, egun honetan, ari gara gaztetxoekin txapelketa jokatzen. Claro, beti aprobetxatzen dugu uda, gero eskola hasten dela, gainerako kirola, batez ere futbola hasten dela, ja orden akabo, ez da, orduan, aprobetxatzen dugu. Eta hortik aparte, bueno, baditugu bi eskola, Laxo eskola, bat Iruñean eta bertzea Donezteben, eta bueno, urtean zehar, astean behin edo, aritzen dire, haurrak eta gero, errematatzeko hori, erran bezala txapelketa orain udan. Zer eragin du Laxoa txapelketek, edo zer eragin dute Txakoa txapelketek Nafarroako eta Euskal Herriko kirol eszenan? Erran dugu eta, gutxi ezagutzen dela eta orain, bueno, hor badago Nafarroan, eta Iruñean eta proiektu bat, nahi dutela izendatu erdaraz, Pamplona capital mundial de la pelota. Baina nik beti erraten diet, de qué pelota? Ez? Beti ari dire, Iruñan badirela ez dakit zenbat frontoi, badirela ez dakit zenbat kluba, ez dakit zenbat lizentzia, ez dakit zenbat txapelketa, ez dakit zenbat, ez dakit zer eta badakit nola. Baina nik beti erraten diet eta zenbat, joko luzeko plaza dire Iruñan, ez da bat. Orden, horiek ere bai, bai bote luzea, bai errebotea, bai laxa, bai pasaka, bai laxoa, sartzen dire. Euskal pelota. Orden, erratea capital mundial de la pelota vasca, ba, ez du fundamenturik, ez da. Eta, bueno, nahiz eta garai batean, adibidez, bueno, hogeigarren lehenbiziko hamarkadetan, San Ferminetako bestetan, han Gazteluko plazan, hor zen pilota plaza, zezen plaza, eta bar, beste itxura bat zuen noski. Ba, han, erran bezala San Ferminetan, Laxoako partidak antolatzen ziren. Gaur egun esku pilota San Ferminetan baldin bada nagusi edo importantena, ez da, garai hartan, 19. Mendean eta 20. mendeko azken, lehenbiziko urtetan, ba, Laxoa zen, joko luzea. Zein dira azken urteetan antolatutako txapelketa garrantzitsuenak eta haien eragina? Bai, aipatu dugu, bueno, Baztan Erreka Laxoa txapelketa, gero horrek, lau bat hilabete irauten du, udaberrian hasi, martxo apirilan, eta beti abuztuaren lehenbiziko asteburuan akitzen dena. Gero, antolatzen ditugu ere bai kopa torneoak, bizpairu asteburutan edo Baztan eta Mandarrekan arteko desafio batzuk, eta, horrelako, eta gero, bueno, erran dugun neguan pasaka txapelketa, eta hola betetzen dugu urtea. Laxoa eta erakundeak. Nola kolaboratzen du Laxoa elkarteak beste herri kirol erakundeekin? Bueno, bai, guk baitugu erran bezala harremanak. Gu gaur egun, Nafarroako Pilota Federazioan gaude. Badugu pilotari, badute bere fitxa, kluba han dago, ez da, federazioan barnean, baino, bueno, behin baino gehiago jendeak planteatu digu edo erran digu ja herri kiroletako eta federazioan, sartzera ginen, edo sartzera garen, ez? Eta, bueno, noski, Laxoa pilota modalitate bat da, baina ere bai, herri kirolekin eta lotura duena, ez da. Ze harreman duzue herri administrazioekin eta beste kirol federazioekin? Bueno, bai, pilota federazioekin hor gaude, erran bezala barnean, eta zonaldeko udalekin ere bai baditugu harremanak, laguntzen digute eta, bai ere, ekonomikoki, gainera, bueno, kontutan hartu behar da, jokatzen partidak jokatzen diren plazak munizipalak direla, ez direla gureak. Bai gustatuko litzaiguke eta plazak, hobekixago mantentzea, ez da. Baina, bueno, hori ez da ja gure ardura. Nola laguntzen dute erakunde publikoek Laxoa modalitatearen sustapenean eta babes ekonomikoan? Bueno, baditugu ere bai babes partikularrak, eta erran dugu Nafarroako gobernuak ere bai, Nafarroako gobernuaren laguntza ere bai badugu, eta, bueno, hemendik pixka bat hartu, hemendik beste pixka bat, eta hola mantentzen gara, ez da. Baina, bueno, suposatu dut bertze kiroletan bezala zaila dela, ez da, diruaren afera. Eta azkenik, akitzeko laguntzen kontuekin, zer laguntza mota jasotzen duzue tokiko eta eskualdeko erakundeengandik? Bai, udalek, bai Baztan eta Maldarretako udalek, laguntzen dute, Nafarroako gobernutik, Nafarroako Pilota Federaziotik, eta erran bezala gero badire bertze babesle partikularrak eta hola mantentzen gara. Azpiegiturak eta baliabideak. Non jokatzen dira Laxoa partidak gaur egun eta ez dakiten denentzat, badira instalazio bereziak horretarako? Bueno, instalazio dire noski plazak. Baina erran dugu hasieran, gero eta plazak gutxiago gelditzen direla, gero eta problemak gehiago baditugula. Plazetan aitzeko. Gaur egun, Iruritan, Arraiozen, Oizen eta Donezteben jokatzen dire txapelketako partidak. Tarteka ere bai la Miarritako Arizkungo plaza erabiltzen dugu. Ere bai azken urteotan eta Labaingo plazan egon gara, Zubietan hemen eta Itunen ere bai. Baina badire plaza batzuk badiren berreskuratzen ahal direla eta baliagarriak izaten ahal direla, txapelketako partidak jokatzeko, ez da. Baina, bueno, momentuz, Elizondoko plaza ere bai hor dago, ez du, erran behar nuen abandonatuta da nola, baina, bueno, ez dago egoera onean. Elizondoko plaza konpontzen bada, bai eta baliagarria izanen dela. Eta ez bakarrik guretako, baizik eta edozein kirola edo, egiteko hor. Zein baldintza izan behar dituzte, jokalekuek Laxoa partida bat jokatzeko? Bueno, plazek badute neurri bat, denak erran dugu desberdinak direla, bai luzera, bai zabalera, bakotxak baditu bere berezitasunak, batzutan etxeak edo paretak edo teilatuak eta onak dire, beste batzutan txarrak, parte hartzen, jokoan parte hartzen dute, nahiz eta erran dugu arau orokor batzuk, izan, ez da? Gero, bai egia da, ikusleek, hartzen dutela pilotakaren bat, eta horregatik, bueno, batzutan jarri ditugu ere bai, plazaren inguruan sareak, ikusleak eta babesteko, baina, bueno, importanteena da, jokoa jarraitzea, ez distraitzea, badaz bada. Ze baliabide behar dira Laxoa modalitatean aritzeko eta txapelketak antolatzeko? Bueno, txapelketa Laxoa elkarteak, antolatzen ditu, erran dugu, orden, herri bakoitzean badaude pertsona batzuk edo delegatu batzuk, ez da, denen artean batzordea osatzen dugu, eta, Laxoan aritzeko batez ere izan behar da afizioa. Afizioa. Gero, fisikoki ere bai, behar da, pues, pixka bat, zaila delakoz jokoa, teknika pixka bat, entrenatu behar da hauniz, kanpotik ematen duelakoz, aise erresagoa dela, barnean gero jokatuta, baino, bai, batez ere afizioa behar da, ez da. Nola kudeatzen dira baliabideak eta azpiegiturak Laxoa elkartean? Bueno, gustatuko litzaiguke ere bai, erran dugu hasieran jende gehiago inplikatzea, batez ere gazteak, ez da. Bai, egia da, gustora aritzen direla jokatzen, ez da. Eta, bueno, hori importantea da ere, baina, bueno, behar da jendea ere bai, gauzak antolatzeko, eta bar. Kirolariak eta prestakuntza zaiko gara orain bizpiru aldera. Nola prestatzen dira Laxoa modalitateko kirolariak gaur egun? Bueno, ez dute deus ere berezirik, egiten, egin behar dutena da, entrenatu, txapelketa hasi baino lehen edo txapelketan zehar entrenatu, badakigu fisikoki normalean gazte hauek ongi daudela, beste kirol batzuk ere bai praktikatzen dutelakoz, bai futbola, bai eskubaloia, edo txirrindularitza, eta bar, edo gimnasia, ez da. Orden, fisikoaren aldetik ez dute deus berezirik, egiten. Erran dugu Laxoa praktikatzeko zaila dela, joko zuzena delakoz. Orden, egin behar dena da, hori, teknika bat hartu eta entrenatu. Zein dira Laxoa jokalari onenek erakusten dituzten gaitasunak? Bueno, talde bakoitzan lau jokalari aritzen dire, sakalariak batez ere, bueno, indarra eta behar du, indarra eta teknika noski ere bai. Kuartel berriz hor plaza erdian kokatzen direnak, beren helbururik nagusiena pilota gelditzea, arraiak egitea da. Orden, bueno, batzutan ez da erreza, pilota azkar etortzen delako, behin baino gehiago pilota bat baino gehiago hartzen dute ere bai. Bueno, pilotari bakoitzak badu lan espezifiko bat, ez? Eta denak dire desberdinak, nahiz eta gero plazan noski talde bat osatu. Nola bultzatzen duzue jokalarien jarraipena eta hazkundea kirol honetan? Bai, erran du, bueno, normalean hoberena da talde bat osatzeko kuadrilekoak izatea, ez da? Kuadrilekoak, adinekoak, lagunak, orden seguro talde bat gehiago mantenduko dela. Badituztelako ze beraien artean harreman onak, plazatik kanpo ere bai lagunak direlakoz, elkarrekin egoten direlakoz. Baina, bueno, afizioa sortu behar da txikitan. Erran dugu, txikitan afizio hori sortzen bada, ba, gero jarraipen bat izateko. Goazen komunitatea eta kultur ondaretaz galderatxo batzuk egitera. Zer eragin du laxoaren praktikak tokiko komunitatean? Oh, tokiko komunitateetan? Bai, erran dugu lehenago, ba, aipatu dugu izendapen hau, gustatuko litzaiguke ez bakarrik teoria mailan gelditzea, ez da? Ez dakit. Helburu bada, erran du plazak ez desagertzea, eta konpontzea, berreskuratzea, eta gero badire hainbat eta hainbat gauza, adibidez pilota soroak, edo botarriak, edo gelditzen diren plazak kontserbatzea eta berreskuratzea. Botarriak, adibidez, hemen Baztan eta Baldarrikan oraindik mantentzen dire herritan lehenago ziren plazetan han harri bat, adibidez Elizondoko udaletxearen aintzinean hor dagoen harri handi hori, hori zen, badakigu, garai bateko botarria, baina jendea pasatzen da handik eta hau, ba, zer da harri hau, zer da, eta hori, importantzia izanen litzateke, ba, han plaka txiki bat aipatzea, edo ez bakarrik hortan, denetan, Elbeten, Zozaian, Berbetan, edo Maldarretan, edo Bortziritan, edo, erakustea, zer diren harri horiek. Eta pilotasoroekin gauza bera. Pilotasoro gehienak, desagertu dira, baina badakigu gutxi gorabehera non zeuden, pilotasoro horiek, garai batean non jokatzen zen, eta hori dena, edo pareta zaharra, plazetako pareta zaharrak, erakustea zer den pareta hori, ez? Ez bakarrik hor pareta zahar bat, baizik eta garai batean zer zen hori. Bai, nola laguntzen du Laxoak euskal kulturaren mantentzean eta sustapenean? Bueno, guk Laxoa elkartea beti euskaraz, aritzen gara, bilera guztiak, euskaraz egiten ditugu. Normalean plazetan ere bai jokalarien arteko hizkuntza, euskara da. Gure komunikabideetara, bidaltzen ditugu, hori dena euskaraz, baldin bada egunkari bat erdaraz publikatzen dena, orduan ez, baina erran nahi dut gure hizkuntza euskara da, pilotaren hizkuntza bezala, ez da. Eta orden hoi bai mantentzen dugula, guretzako inportantea da hizkuntza, euskara hizkuntza. Ze ekimen egiten dira Laxoa modalitatea gehiago ezagutarazteko komunitatean? Bueno, batzutan, hitzaldiak ematen ditugu, hor barna, edo aste kulturalak direla, erakusketak ere bai antolatzen ditugu,. Hemendik gure eskualdetik aparte, bai iparraldean, bai Gipuzkoan ere bai, partida batzuk egiten ditugu. Eta bueno, gero hor daude publikatu diren liburuak, ez da, Laxoari buruzko liburuak, baina bueno, gu prest gaude edozein lekutik eta deitzen badituzte joateko, edozein partidu bat egiteko, edo hitzaldi bat emateko, edo erakusketa bat egiteko, badugu erakusketa ibiltari bat, panel batzuk, eta gero tresnak, erramintak, eta bar, orduen, ba, bueno, gu prest, erran bezala prest gaude joateko. Zer eragin du, zure ustez, Laxoak bertako gazteen artean, bai kirolarekiko eta kulturalekiko? Ba, bueno, nik uste orai plazetan ez jokatzen bakarrik, baizik eta ikusten aise gazte gehiago ikusten direla lehenago baino, eta ez bakarrik mutikoak kuadrilekoak, baizik eta neskak ere bai, han biltzen dire plazan, eta, bueno, giro arras polita sortzen da, ez da. Gero, bueno, ez dut aipatu, baino gure helburu bat ja datorren ikasturtean lortzen dugun da ikastetxetan Laxoa sartzea, hezkuntza fisikoan eta asignatura bezala. Hilabete bat, bi hilabete, hiru hilabete, baina noski hortarako, irakasleek formakuntza bat behar dute, orduan gure asmoa da heldu den urtean, ikastaro batzuk, prestatzea, ja jendea apuntatzen den, gero eskoletan, sartzeko. Etorkizuna eta erronkak. Zein dira Laxoa modalitatearen etorkizuneko erronka nagusiak? Bueno, hori erran dugu eta errexa da mantentzea, batez ere orai praktikatzen den herrietan eta lurraldeetan mantentzea, ez da. Erran dugu zaila, badakigula zaila dela hedatzea, alde batetik, behar delako eremu zabal bat, handi bat, plaza bat, eta gutxi gelditzen dire, gero jokoa ulertzeko erran dugu ere bai ez dela erresa, baina bueno, iparraldean, pasaka eta errebotea eta praktikatzen duten artean, praktikatzen dutenen artean, bada nik uste, hori Laxoan aritzeko edo ez txapelketan behar bada, baina partida bat edo bertze, egiteko, Aldudezen, asteburu hontan, baduan partida bat, Laxoako partida bat, Aldudeseko plaza, badakigu historikoa dela, han Perkain sortu zen, eta ba, bueno, parte hartu behar dute, iparraldeko, 8 jokalari, ez da? Gero Ziburun ere bai, urtero praktika edo antolatzen da, jokatzen da partida bat, orain dela 20 urte baino gehiago, eta nik uste han badela mugimendu txiki bat, baino importantea ja berreskuratzen den, Laxoa. Nola mantenduko da Laxoa belaunaldi berrien artean? Bueno, batez ere txapelketak, antolatzen. Haurren eta gaztetxoen artean, txapelketa bat eta eskolak izatea, erran dugu eskola badirela, txapelketak ere bai, eta bueno, nik uste, gaztetxoen txapelketako partidetan sekulako giro polita sortzen da, joaten direlako gurasoak, aitetxe, amatxe, eta anai, arrebak, ahizpak, denak eta kuadrillekoak, eta horrek sortzen du giro berezia eta afizioa ere bai, noski. Zer plan estrategiko ditu Laxoa elkarteak etorkizunean kirol hau bizirik mantentzeko? Ba, bueno, erran dugu hori, Laxoa elkartea, mantentzen bada, nik uste mantenduko dela, ja jendea inplikatzen den, hortan. Laxoa mantentzeko funtsezkoak dire txapelketak. Txapelketak ez badire antolatzen, hil edo desagertuko da gehien bat, ez da. Ez da nahikoa garai batean gertatzen zen bezala, herrietako. bestetako partida urtean behin edo bitan edo jokatzea, baizik eta behar du jarraipen bat, ez da? 3-4 hilabetetan, asteburu oro partidak izatea, eta hoi da importantea. Ze paper jokatzen du emakumeak Laxoa elkartean eta zein da bere parte hartzea? Ba, bueno, zoritxarrez orain arte nesken txapelketan ez dugu antolatu, bai egia da, kasu batzutan, eta herri txikitan batez ere, laukotea osatzeko, bai parte hartu dutela, neskaen bat edo bertze. Ez da, egia da ere bai, plazetan erran dugu neska eta gainera ulertzen dute jokoa. Erran dugu eskoletan, ikastetxetan sartzen bada, orduen bai, eta bai, neskek ere bai, neskak ere bai hasten ahal direla, eta ikastarotan, behin baino gehiago antolatu ditugun ikastarotan, hor bai parte hartu dutela neskek, ez da? Nahiz eta gero, bueno, plazetan ez jokatu, ez? Baina hoi da, bai, hori nesken afera hori kontutan dugu eta ja aintzinera ateratzen den. Metabersoko negozio eredu bat diru sarrerak sortzeko eta ingurune virtual batean balioa sortzeko estrategia bat da. Metabertsoarekin lotutako jarduera eta zerbitzu espezifikoak eskatzen ditu, hala nola esperientziak, ondasun virtualak eta ekitaldiak. Produktu digitalak saltzean datza, hala nola gorabeheretako arropa osagarriak, dekorazio objektuak eta metabertsoaren barruko beste ondasun batzuk. Enpresek ondasun horiek sortu eta saldu ahal dizkiete erabiltzaileei beren esperientziak personalizatzeko. Eredu honen ardatza ingurune virtualetan hezkuntza eta trebakuntza zerbitzuak eskaintzea da. Enpresek ikastaroak, tailerrak eta prestakuntza programak eskaini ditzakete murgiltze esperientziak eta ingurune interaktiboak erabiliz. Enpresek finantza zerbitzuak eskaini ditzakete, hala nola kriptomoneten trukea, aktibo virtualetako inbertsioen kudeaketa edo metabertsoan barne ekonomiak sortzea. Transakzio eta eragiketa komertzialetarako kriptomonetak eta tokenak erabiltzea ere barne hartzen du. Negozio eredu horiek hainbat aukera eskaintzen dizkiete metabertsoan parte hartu nahi duten enpresei. Hala ere, eredu bakoitzak bere erronkak eta arriskuak ditu, eta beraz, garrantzitsua da ikerketa zehatzak egitea eta merkatuaren joeretara eta ingurune virtualaren erregulaziora egokitzea. Nola eragiten diote teknologiaren aurrerapenek eta modernitateak Laxoa modalitateari? Bueno, hortan, a ber, eskupilotakin eta enpresa profesionalekin edo gainerako kirol profesionalekin konparatuz, ba, bueno, gu ez gaude mundu horretan, ez da. Erran dugu, erabiltzen diren bai eskularruak, pilotak, denak, artisauek egiten dituztela, bakarrik sartu ditugun berri, sartu dugun berrikuntza da, ba, plazetan megafoniak eta gauza horiek, ez da. Ikastarotan edo bai erabiltzen ditugula, gauza horiek, ez da, teknologia berri, horiek, baina plazetan ez, plazetan gu betiko gauzak, erabiltzen ditugu. Goazen babesa eta sustapenarekin. Zer modutan sustatzen duzue Laxoa modalitatea publiko orokorraren artean? Bueno, egia da, plazetan eta komunikabideetan eta patzen ditugula gure publizitatea, ez da? Publizitatea, eta, erran dugu, babesle pribatuak ere bai badirela, eta orden horiei ere eman behar zaie, zerbait, ez da? Ez bakarrik guri haiek eman. Eta Bueno, ez dugu sobera hori lantzen, baino edo erabiltzen, baino, bueno, a ber, ikusiko dugu. Hortan dijoa bigarrena ere, nola erakarri nahi dituzue babesleak eta laguntzaileak Laxoa sustatzeko? Bueno, batez ere gure produktua edo Laxoa saltzen dugu gure kirola edo eta gure jokoa delakoz. Ez da? Tradizioarekin eta kirola historiarekin eta lotura duelakoz. Orduen, eta ondarea delakoz, ez da? Ez da? Orduen, hartzen badugu Laxoa kirol bakarri bezala, ba, bueno, ez du importantzia handirik izanen eta jendearendako, ez da, baina gure baza edo da hori ondarea dela, gure aintzinen hori jokoa dela, hor daude erran dugu plazak eta bar, eta alde hortik eta kulturaren aldetik eta landu behar dugu Laxoa. Ze garrantzi du komunikazioak eta marketingak Laxoa modalitatearen zabalkundean? Bai, bueno, erran dugu zoritxarrez, gutxi ezagutzen dela, orduan, noski jendeak publikoa ez badu ezagutzen, komunikabideek ere bai ez dutela interes handirik ematen. Egia da eta erran behar da zonaldeko komunikabideek bai arras ongi portatzen direla eta zabaltzen dituztela gure txapelketa edo gure gauzak, ez da? Hori bai, egia da. Baina zonaldetik aparte, ba, bueno, ez duela, ez dela sobera zabaltzen, ez da. Goazen Laxoa eta etnografiaz solastera, azkentxo galderak. Zer harreman du Laxoaren eta beste kirol eta jolas tradizionalen artean? Zer harreman dago, bai? Bueno, erran dugu, kontutan hartu behar da, gainerako pilota modalitateak hemendik sortu direla, ez da? Erran dugu, joko garbia, errebotea, jai alai, zesta punta, erremontea, hemendik sortu zirela. Gero garai batean, ba, bueno, bleko pareta, ezker paretako jokoak sortu zirelaik, 19. azken hamarkadetan, ba, bueno, orduan ja, Laxoa joko zuzenak, batez ere hemen Nafarroako iparraldeko bailetan zokoratua gelditu zela, Aldiudesen, Baztanen, Maldarretan, Bertizaranan, Bortziritan, ez da. Gero, beste kontua, beste gauza bat kontutan hartu behar da ere bai. Badakigu Laxoa eta joko zuzenak jokoz kontatzen direla, ez tantoz, bat, bi, hiru, batez ere, ba, batez ere 15, 24, 40, jokoa, ba, garai batean, bleko jokoak ere bai, bleko kirolak ere bai, horrela kontatzen ziren. Erremontea adibidez, 1929. urte arte jokoz kontatzen zen, ez tantoz. Eh? Orduan, pilotak, hemen du Laxoan edo joko zuzenean du bere erroa, eta hortan ere bai, konturatu behar da edo ohartu behar da. Nola bildu eta mantentzen dira Laxoa modalitatearen historiari buruzko informazioa eta materiala? Bai, bueno, artxibotan egia da, artxibotan gelditzen dela badela informazio ugari, bai artxibo munizipaletan, bai, diozesano, artxibo diozesanoan edo elizetako artxibotan, gero 19. mendeko eta 20. mendeko egunkarietan eta aldizkarietan ere bai, gaur egun erresa da, hori kontsultatzea, hemeroteketan ere bai. Hor ere bai. Baina nik uste aberasgarriena eta politena da garai bateko pilotariekin solastea. Ez da, horiek kontatzen dizkizute lehenagoko anekdotak, nola jokatzen zen, edo sekulako historia politak. Eta batez ere badakigu garai batean apezak zirela joko hau mantentzen zutenak eta sustatzen zutenak, ez da, eta orden hori bai apez zaharrekin solastea eta beraien garaiko historiak kontatzea hori bai polita eta aberasgarria dela. Zer garrantzia ematen diote, ikerketari eta dokumentazioari Laxoaren ondarea mantentzeko? Bai, erran dugu, ba, ondare bat dela eta hori, batzutan pentsatzen dugu Laxoa hemen bakarrik zonalde hontan edo jokatu dela, baino, bueno, orain dela gutxi edo eskularruak, guk erabiltzen ditugun guanteak agertu dira bertze lurralde batzutan ere bai, adibidez Aragoi edo Valentzia aldean, 19. eta 20. Mendean han ere bai jokatzen zelako, horrek erran nahi du han jokatzen zela ere bai Laxoa, herri batzutan agertu dira eta Valentzian adibidez edo Aragoien, eta herri batzutan han mantentzen eta ikus daitezke han, guk erabiltzen ditugun eskularruak. Eta goazen ja azkenakin, nola mantendu da Laxoa modalitatearen esentzia eta nola kontserbatuko da etorkizunean? Bueno, ez dakit, a ber, optimistak garen, edo izatera garen, ez dakigu, nik ez dakit, nik hasi ginelarik orain dela 45 urte, ba, bueno, ez nuen uste gaur egun eta Laxoa mantenduko zenik. Baina, bueno, gero pixkanaka, pixkanaka, bai, eta mantendu da. Ez dakigu, erran dugu jendia ez bada inplikatzen hemen, ez bakarrik jokatzen eta Laxoa elkartean ez bada sartzen, edo antolaketan, edo nik ez dakit, ez naiz ausartzen orain erratzera, orain bertze 20 urte pasata zer, nola, ze egoeran egonen den Laxoa, ez da? Ikusiko dugu, a ber. Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua.